zer da Nafarroako konstituzio historikoa? Erregimen zaharrean Nafarroako gorteek erabiltzen zuten izena zen foruak eta legeak. Beste batzutan, foruak, legeak, usadioak eta ohiturak. Eta askotan, Nafarroako erresumaren oinarrizko legei, ez, 1777tik aurrera, esango zaio Nafarroako konstituzioa, edo oinarrizko konstituzioa, edo oinarrizko konstituzioak pluralean. Beste batzutan ere, konstituzio tradizionala esango zaio, ezta? Eta, bueno, guk batez ere, pixkat laburbilduz guzti hau, egun esaten dugu konstituzio historikoa, ez? Azken batean, foru historikoak, baina oinarrizko legeak zirenak, ez? Ez edozein lege, baizik eta oinarrizkoak, ez? Eta gaur egun gure oinarrizko lege historiko horiek, ez? Gure konstituzio historiko horri erreparatzen diogunean, esan bezala, Nafarroako konstituzio historikoa esaten diogu, ez? Azken batean, erresumaren eskubidea izendatzen du, bere funtsesko alderdietan, denboran garaie ezberdinetan zehar, eta bere funtsesko izaera hori izateagatik, indargabetu ezin den konstituzio edo zuzenbide bat da, ez? Zer gertatu zen? 1808an Baionako konstituzioarekin, 1812an Kadizko konstituzioarekin erresuma desagertzen dela eta beraz Nafarroako konstituzio historikoa desagertzen dela, ez? Orduan Nafarroako erresumak edo erresumako jendeak ezer esango dute, gauza berbera esango dute Euskal Probintzietan. Mantendu egin behar dela beren konstituzio historikoak, ez? Orduan, garai liberal ezberdinetan, 19. mendean zehar, bateratze politiko eta juridiko bat emango da, eta bateratze hori ematen denean, Nafarroako konstituzio tradizional edo historiko honekin amaituko da, ez? Eta behin betikoz, bere amaiera 1819ko urriaren 25ko legearekin emango da, eta orduan ja Nafarroak behin betikoz erresuma izaera hori utziko dio, eta probintzia bat izatera pasako da. Horrekin bere konstituzio historikoa desagertuko da, eta hemendik aurrera, hain zuzen ere, konstituzio historiko hori aldarrikatuko da, ez? Eta ordundik aurrera, batez ere, konstituzio historikoaren inguruko, egileak edo juristak, ez? Guzti horren inguruan, esateko hausnartu egin zutenak, Juan Bautista Martín Navaz, adibidez, eta beste askok, bere doktrina garrantzi handia izango du ordundik aurrera esan bezala, ez? Eta ez hori bakarrik. Guzti honen nolait esateko segida doktrinala 18. mendean hasita batez ere eta 19. mendean bukatzen denez, hain zuzen ere, Nafarroako erresumako azken sindikoetako batek, karlista zen Sagaseta de Ilurdot deiturikoak, obra garrantzitsu bat egingo du. Hain zuzen ere, Nafarroako konstituzio historikoa aldarrikatuko duena. Honek zer suposatuko du? Hain zuzen ere, aldarrikapen hori, orain ja dagoeneko Espainiako estatu zentralista baten pean, bere obra baitua izan zena, zentsuratua izan zela, erabat, eta bere presentzia mugatua izan zen, liburutegi guztietan, ez da, baitua izan zelako. Orduan, ja behin
azken gerra karlista bukatu zenean 1876an eta Nafarroako Euskara elkartea sortzen denean eta berriro ere foruen aldarrikapen hori hasten denean, egile hauek, Arturo Campion, Hermilio Doloriz eta abarrek, deskubritu egingo dute berriro ere konstituzio historikoaren termino hau eta izaera hau, eta deskubritu egingo dute hain zuzen ere baitutako Sagaseta de Ilurdozen liburu garrantzitsua hau, ez? Eta orduan, berrargitaratuko da berriro ere, eta berriro ere hitz egiten hasiko da Nafarroako konstituzio historiko horren inguruan. Noski, dagoeneko Nafarroako erresuma etzen berrezarri inoiz ere, eta etzen modurik izan Nafarroako konstituzio historiko hori berriro ere indarrean jartzeko.